Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzan komunitasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala, ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak akaturik eraman gentzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hartu honez jauna, zure herriaren eskariak eta otoitzak. Emaiozu, egin beharrekoak ikusteko argiak, eta ikusitakoa betetzeko indarra. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zure egin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ebertarrei egindako epistolatik, senideok, Espiritu Santuak honela dio. Gaur, haren mintzoa entzuten baduzue, ez gogortu zuen bihotzak. Zuen arbasoek haserrerazi nindutenean bezala, basamortuko tentaldi egunean, ni aztertu nahi ez tentatu ninduten hartan. Nahiz eta nire egintzak 40 urtez ikusi izan, horregatik haserretu nintzen gizaldiarekin, eta esan nuen, beti okarretik dabil hoien bihotza, ez dituzte ezagutzen nire bideak. Honela egiten nuen zin zure nire haserrean, ez dira sartuko ez nire atsedenean. Begira senideok, zuetako inork ez dezala izan, jainko biziagandik baztertuko duen bihotz gaizto eta sinisgaberik, baizik bero ezazue elkarregunero. Gaur hori esan daitekeen artean, zuetakorik inor gogortu ez dadin, pekatuak biluratuta. Kristoren lagun eginak izan gera, bai, baina azkeneraino sendo irautpegotan hasieran ginen bezala. Jaunak esana. Erantzun salmoa, ez gogortu zuen bihotza. Ez gogortu zuen bihotza. Zatozte haustez jaunez dezagun, egin gaituen jaunari belaunikak izkion. Ez gogortu zuen bihotza. Bera baita gure jainkoa, gu berriz haren larreko herria, haren zaineko hartaldean. Ez gogortu jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen burutik. Aldi hartan, leproso bat etorri zitzaion Jesusi eta belaunikaturik esan zion. Nahi baduzu, garbi nazakezu. Jesusek errokiturik eskua ezarri zion eta ukitu egin zuen esanez. Nahi dut, garbi geni zaitez. Orduan, bertan utzi zuen leprak eta garbi genitu zen. Jesusek bidali zuen zorrotz esanez. Begira gero, inori ezer esan. Baina zoaz, agertu apaizaren gana, eta eskain ezazu zure garbikuntzagatik Moisesek agindu zuena. Ageri bat izan dezaten. Ura ordea, atera zeneko, gertatua oihuka hotxen dituten hasi zen eta zabaltzen, eta harrezkero Jesus ez ziteken agerian sartu herrietan, baizik eta inguruetan gelditzen zen leku baztertuetan, eta hala ere alde guztietatik zetozkion, jaunak esana. Urtean zeharreko lehenengo aste honetan, esagerezake batez ere agertzen zaigu, Jesusen bere lana eta nola burutzen zuen, batez ere bere 3 urte publikoetan, eta lehenengo aste honetan esagerezake berak egiten zituenaren alako zenbait adierazpen entzunak izan ditugu. Jesusek nola aukeratu zituen bere ikasleak, Jesusek nola laguntzen zion bere inguruko jendeari, Jesusek zer nolako jarrera zeukan judutarren aurrean, jende guztien aurrean, zer nolako irakatsiak eta baita ere
esan genezake zabaltzen zituen, eta baita ere, berak egiten zituen ekintza bereziak, bere ezaugarriak, mirariak esan genezake. Eta gaurkoan ere, olako bat agertu zaigu. Leproso bat, legen ardun bat, eta garai hartan pentsatu behar dugu, pertsonarik baztertu zirela leprosoak. Ez pentsatu dezakegu zer olako gaitz txarra da, gainera garai haietan, medizina oso atzeratua zegoen garai haietan, ze izango zen lepra edukitzea, baino gainetik ikaragarri baztertu gelditzen ziren jendeak edukitzen zuen kutsatzeko bildurra, eta horregatik egoten ziren beti aparte. Bere gaitzarekin, inoren laguntzarik gabe, eta jendearen gana gerturatzen zirelarik normalen jendeek harrika eta oihuka eta despatxatzen zituzten. Jendeak urrutitik ikusita, haiek halako jantzi berezi batzuk eta eduki bat zituen eta zintzarritxo bat eta jendek ikusten zitularik gerturatzen ari zirela despatxatu egiten zituzten. Horregatik, pentsatu behar dugu, zen olako egoeran zeuden lepra edukitzen zuten pertsonak. Jesusek oso bestelako jarrera agertu zuen haien aurrean. Esan genezake, baztertu guztiak bezala, gizarteak baztertzen zituen guztiak bezala, Jesusek onartzen zituen. Bai beste lekutakoak, bai pekatari bezala konsideratzen zirenak, bai gaizki ikusiak zeudenak, Jesusek denak onartzen zituen. Eta modu berean lepra edukitzen zutenak. Ikusi dezakegu Jesus haiekin gelditzen zela, haiekin hitz egiten zuela, harrera ona egiten ziela, eta pentsatu dezakegu hori bakarrik gauza ikaragarria izango zela haientzako. Pertsona guztiak baztertzen zituzten pertsona haiek edo despatxatzen zituztenak arkitzea norbait harrera ona egiten ziena, haiekin hitz egiteko prest, haiei laguntzeko prest zegoena, haientzako hori bakarrik gauza izugarria izango zen. Eta are gehiago, Jesusek esan genezake halako boterea, halako ahalmena zeukanez, gehiago gerturatzen zitzaizkion eta gaurko pertsona honek halako humiltasunez eskatu zion. Nahi baduzu garbi nazakezu. Hau da, nahi baduzu humiltasunez ez zion exikitu, ez zion ez dakit modu txarrean eskatu, baizik eta humiltasun handiz. Eta nahi izan ez balu edo sendatu izan ez balu baita ere segur asko onartuko zuen pertsona horrek eta berarekin alako tratu eukitzetik geldituko zen lasai eta segur asko pakean. Eta beste mirari guztietan bezala ikusten dugu Jesus kupitu egin zela, errukitu egin zela, konpasioa sentitu zuela. Jesusek inguruko sufrimendua ikusten zuelarik konpasioa sentitzen nahi zuen, eta esan zion, nahi dut garbi geldi zaitez. Hauxe da, Jesusek edukitzen zuen jokabidea. Alde batetik, bere ahalmena erakusten digu, baino batez ere bere ontasuna, bere konpasioa. Eskatzen dugu, guk ez dezakegu imitatu bera, bere ahalmenean, baino bai bere bihotz honean, bere konpasioan, bere besteetaz akordatu eta errokatzean. Zagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu aita santuaren alde, Frantzisko aita santuaren alde, Jangoikoak bere indarra, bere argia eman dezaion, eskatezaion jaunari. Eta gure itakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Juli, Bilaguna, Lorenza, Tegetxea, Vitoria, Sarrasi, Alberto, Martinez, Gregorio, Sagastibetza eta Nati Abasolo, Txabaltarra, izenaren lankidean, oain berri ikena. Jaunak bere baita
Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizu gure eskariak Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Atsegin begizu jaunak zure herriaren eskaintza, beronek santu egin gaitzala eta zure errukiaren doaiak ekartzen zaizkigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jaunak eta guztiz santu jangoiko guztigo beti horri. Ez duzu gure gorespen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri eintzaudia gutzen, baina bai guri sanpamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, nahi taldeekin batean, gorespen zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Eta jak guztio gutatik, hau ere gorputza bat da zuentzat emango. Afaldu garrik kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasle eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio gutatik, hau ere odolaren kalizat da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak markatzeko isu. Egizue hau nere horretarri. Hau da, siriskenaren misterioa. Horregatik jauna zure semiaren eriotza eta bizkurera gogoratuz, biziaren okia eta xapamenaren jarrizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarkuntzari onartu nahi duzurako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputzodola hartzen dituguak Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoa izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zuen izan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure idazatuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoa izan jauna, izbeko itxaropen afaldigan gure senideak eta hildago guztiak. Bereziki Juli Villamona, Lorenza Tegetxean, Vitoria Sarrasi, Alberto Martínez, Gregorio Sagastideza, Nati Abasolo, haritzazu zure aurpegiaren argitan, errokizak izkigu arren, guztiok, betiko bizitza
jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaituzue bakea ekarri. Jainkoikoaren bildotsa, zuk entzen dezukun Una hemen jangoikoaren bildotsa, munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maitadituak. Jauna, ni ez nahi zoriontsu etxean sartzeko, esan zezako eta sartzeko.
egin dezagun otoinuz. Jainko alguztelunak sakramentu eman diguzu janari, apanik eskatzen duzugu, atsegin zaizu bizieraz, zerbitza zaitzagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Eta bakatu ohar bat, gaur eta Miguel Nieve, eta bere aldeko iretak izkizunak bihar izango dira atxaldeko bostetan. Beraz, bihar Miguel Nieveren aldeko eta bere eza eta bihar hori izango ditugu. Zoazte jaunaren.